hartuta, This meeting is being recorded. Abisuari. hori da. Ja behin itzaldixan sartuta, danok ikusiko zinu baten haurreskoletako webgunean 3 dokumentu darela baremazioan inguruan. Lehenengo dokumentua azaldukotena da, da deialdixa bera, ez? Deialdixan beran bertan jartzen daben gauza nobedoso bakarra edo, garrantzitsuena da, aurten dana online ingo dala, hau da, aurreko ikasturtean hibrido baten zeben, hau da, bai paperez entrega gauzipia zen gauza batzu, baina beste batzuk online inalzien, aurten berriz, dana online inbiarreko tramite bat izango da, ez da bezer paperian aurkeztuko. Orduan, hori da gauza garrantzitsu bat, beste bat izango dala, urtarrilaren 16tik 27ra, orduan ez utzi azkenengo egunera arte egiteko baremazioa, azkenean gero arazo informatikoak edo ez dela kargatzen gauza bat, bestia, hobe azkenengo egunerako ez lagatzea kontu hau, bai? Gero, beste nobedade bat da, haur hezkuntzan irakasle bezala lan baduzu eskola publikoan, badagoela klik eitzeko aukera eta ez da ezer aurkeztu behar. Da, guk egiten dugun berdina irakasleen zerrendetan, izena eman dugun pertsonak klik batekin barematzen gaitxue, oin, alrebez, bai, hau da, haurreskoletako ordezkoen zerrendan gaudenak, baina begoal hezkuntzan lanean aritu garenak publikoan, klik batekin barematu ingen algozkue. Gero begiratu beti konprobatu ia ondo barematzen gaitxue, baina ez dala ezer aurkeztu behar. Eta gero aipatzea, lan esperientzia hartuko dela kontuan 2022ko urtarrilako 15etik, ez banago oker, zeintzane, aurtengo abenduaren 15era. Hori da, deialdiza daukanula gauza azpimarragarri. Gero ja, baremazio deialdizan sartuta, sarrera da urterokoa, esaten da bena barematu inbia dela, izena emateko aukera dagoela bai, hau da, izena eman nahi da benak zerrendetan, aukera dauka momentu honetan izena emateko. Edo eta bestela, barematu ahal izateko. Hortxe dago. Bai. Deialdixa. Gero, lehengo agertzen dien gauzak die, zeintzu dian zela dago neratuta, ez? Darela 3 zerrenda. Bai? Ni holan gauza garrantzitsuenak aipatuko, Bai. Badakizue, 3 zerrenda independiente dare, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoakoak, eta deitu bai, ordezkapenak eskaintzeko bai, independientemente deitzen dabe. Hau da, ez da deitzen 3 batera eta lurralde ezberdinetako aukerak eman baizik eta igual, 11etan hasten die Gipuzkoako ordezkapenak egute, 12etan Araba eta ordu batetan Bizkaia. Orduan, hori ez dago araututa, beti eskatzen dugun gauza bada arautzia, ze azkenean pertsona batzuk lurralde batian baino gehixotan izen ematen dabe, eta orduan segun ondo ditzotzen, beste lurraldeko aukera galtzen ditue. Eta gero lurralde bakoitza bai, banatuta dago, hau da, zonalde ezberdinetan. Araban 2 zonalde ditugu, iparraldea eta hegoaldea, eta Gasteiz bera, azpimarratzeko bai, 2 zonalde ezberdinetan banatuta dago. Gero Bizkaian ekialdea, mendebaldea eta hegoaldea dauzkagu, eta Gipuzkoan berdin. Eta deialdizan bertan agertzen da, ze aurreskola sartzen da zonalde bakoitzean. Orduan, izena eman behar dozuenak edo aldatu behar dozuenak, ondo begiratu. Azkenengo egunetan atera dan zalantza bada, ia ordezkagunea martxan jarriko dan. Ze badakizue hezkuntzan ordezkapenak emateko ordezkagunea izeneko plataforma baten bitartez egiten dela, baina gaur egun oingoz, partzuergoan esan geinken gauza bakarra da, lanean ari direla. Hau da, esan digute egingo dutela, baina ez dakigu noiz. Orduan, baremazioa, onola datorren ikasturteko irailean indarrean jarriko dan, kontuz, zuen diokan ordezkaguneari buruz ez dakigu ezer, ze badakizu ordezkagunean parte ez baduzu hartzen, ez zaudela behartu, ez zaizula ezer tokatzen, baina orain digu, telefonoz funtzionatzen dugu, ondorioz, telefono deiari, deitzen badiogu eta zerbait eskaini ezkero, ezin diogu uko egin. Eta oso garrantzitsua da, baremazio hau ondo egitea, lehen astu jatezatia, ze leparteko guztiak abuztuaren 31an bukatuko dira aurten. Horrek ze esan nahi dau, datorren urtean egongo diela danak finkoak, eta gero ja, ordezkoak. Ez dela leparteko figurarik egongo printzipioz ikasturte hasieran.
Gero, hurrengo puntua dira hautagaiak bete beharreko baldintzak. Bueno, baldintzera okorrak, 16 urtetik gorako izatea, Europar Batasuneko kidea, eta bueno, sexu jasarpenik ez egin izana, disiplina espedienteak, bueno, horrelako kontuak, eta gero ikasketa tituluei dagokionean, bueno, izatea gradua edo diplomatura haurrezkuntzako goi mailako teknikari izatea edo haurtzaindiketako teknikari espezialista titulua, bai? Hori, eta gero bestetik ziurta grisabe edukitzea derrigorrezkoa da. Bi horiek. Eta gero ja hemen Aintzanek azalduko zuen. Nire pixka sarreratxo basan, eta Aintzanek baremazioko puntuak zer puntuatzen duen da zerkez. Hori da, eskerrik asko. Astu gauzatxo bat esatea, eta da, edozein zalantza badaukazuek galdetu zeinkien momentuan, baina orain nola grabatzen dagoen, atera ingo zate galdetzen moduzuek. Gero bestela itxaron bukaera arte eta bukaeran galderak eitzen moduzu hori moztuko dugu. Bai, hori da. Bueno, hala ere, gero kudeatu daiteke, ez? Dago arazorik. Momentu honetan nire pantaila grabatzen ari da, eta bakarrik laukitxo bat agertzen da, orduan kasu honetan. Edo arian edo biok agertzen gara, hitz egiten gaude. Hitz egin nahi badezue, kendu bideotxoa, abotz aterako litzateke, baina, bueno, si nos importa, aurrera. Orduan, ze barematuko da, printzipioz, barematzen da gure lan esperientzia, vale? Alde batetik daukagu partzuergoko lan esperientzia, hori ofizioz barematzen da, bai? Eta jasotzen dugu 0,01 puntu lan egindako egun bakoitzeko. Ofizioz beti barematzen da, hor ditugu egoera babestu batzuk, vale? Jasota daude ordezkoen araudian, bai? Eta ordezkoen araudi horretan agertzen da zehatz-mehatz, ja salpen luzearekin esango dut, eta gainera ze baldintza bete behar ditugun edo ze aurkeztu behar dugun hor ere azaltzen da, eta orduan baremazioan bakarrik egiten dio aipamena ordezkoen araudiaren puntu horri. Kasu honetan hitz egiten ari gara, hemen ikusten duzue, 5.3 artikuluko C, D, E, F eta H atalak. Zeintzu dira hauek? Egon baldin bagara gaixotasun profesionaleko aldi baterako ezintasunean, gurasotasunean, eszedentzia fiktizioan, aurrak zaintzeko eszedentzia horretan, eta kasu guzti horietan, tarte edo epe horretako puntuak barematzeko, zuek izan behar zarete partzuergoari abisatu moduan egin behar dezuena. Orain baremazioan egin beharko zenukete, adibidez, eszedentzia fiktizioan egon naiz. Puntu horiek barematzeko, naiz eta kontratupean ez egon, lanbizitza eta familiari burua aurkeztu beharko duzue. Orduan, azalpen guztia 5.3 hori topatuko dugu ordezkoen araudian. Gero nahi badezue jungo gara begiratzera, gure sindikatuko web orrian eskuragarri daukazue, baina, printzipioz, egoera babestu horiek dia bakarrik ofiziozko motales direnak egiten. Bestela, beste hautagaiok, lan egin baldin badugu partzuergoan, sin más, inongo gora berezi horietan, jasoko dugu 0,01 puntu lan egindako egun bakoitzeko ofizioz. Partzuergoak egiten du. Eta gero, neurri onuragarri moduan, ordezkoen araudian ere aipatzen da, ikasturtean zehar 175 egun baino gehiago lan egiten baldin baditugu, jasoko dugula 0,11 puntu gehiago. Ze dira 0,11 puntu horiek dira abuztuak suposatzen dituen puntuak. Kontratupean baldin bagaude abuztuan, normal jasoko ditugu puntu horiek kontratupean gaudelako, baina kontratu gabe geratzen baldin bagara, askotan lan metaketa bat hartzen dugulako, eta komo mutxo lusatzen da uztailera arte, eta uztailan kontratu gabe geratzen bagara, 175 lan egun horiek egin baldin baditugu, abuztua ere puntuatuko dugu fiktizio moduan, zuek ulertzeko. Ez gara kontratupean egon, baina neurri onuragarri hori jasota dagoenez ordezkoen araudian, aplikatu egingo zaigu. Orduan, hori izengaiaren fitzan, gero niri izengaiaren fitzan nahi baduzue begiratuko dugu, ze nahiko txon ditut, hor agertzen da 0,11 gehiago.
Vale? Eta horrek esan nahi du, oporraldi hori kobratu bai egiten da gero ere, hor pago ezberdietan, baina kasu honetan puntuatu egin dugula. Vale? Eta bestalde, ze daukagu, baimendutako haurreskoletan, edo haurtzaindegietan, haurreskuntzako hezitzaile, teknikari, edo haurreskuntzako irakasle, hau garrantzitsua da, ze hau gero jarri behar du zerbitzu horrian, lanetan egindako zerbitzuak puntuatuko dira. Hau da, haurreskolak partzuergoak ez diren beste guztiak, bai? Eta emango jasoko dugu edo 0,005 puntu lan egindako egun bakoitzeko. Klaro, hau aurkezteko eta hau barematzeko partzuergoak behar du ziurtagiri bat. Ze eskatzen du partzuergoak? Printzipioz, lanbizitza eguneratua aurkeztu beharko dugu, bale? Eta enpresa kontratatzaileak egindako zerbitzuen ziurtagiria. Zer da hau da, enpresak egingo dizuen, enpresak, eskolak, haurtzaindegiak, dana dalakoak egingo dizuen idatzi bat, non agertuko dira zure datuak, izena bizenak, zure nana normalean ere jartzen da, eta esaten du, adibidez, Aintzane Gil Bragadok, ez dakizen nanarekin lan egin du, ez dakize eskolan, hezitzaile teknikari edo irakasle moduan, hori jarri behar du bestela ez dizuete barematuko, eta gero epeak agertu behar dira. Ez dakize datatik, ez dakize datar arte, eta gehiago baldin badia, gehiago zehaztuko da. Zergatik, enpresak gero konparatuko duelako ziurtagiri hori, edo enpresa zerbitzu hori lanbizitzarekin. Eta berdina izan behar da, beraiek ontzat emateko. Galdera, asko errepikatzen den galdera. Ze gertatzen da, zerbitzu hori edo enpresa ziurtagiri hori ezin badet lortu por mil motivos esango ez. Ze, bueno, batzuk itxita daude, orduan ja saia da beraiekin hitz egitea horritxo hori lortzeko, beste batzuen kasuan arazoak egon dira kontratu horiek amaitzerakoan, eta orduan ja bertako jabeak esango dut, pues ez du gogori gurekin hitz egiteko eta idatzi hori egiteko, orduan. Kasu honetan, enpresak, haurreskola partzuergoak, salbuespen lan kontratuak onartzen ditu. Vale? Idatzi bat egin beharko zenukete eta plataformara egoera zein den azalduz. Eta zergatik zerbitzu hori edo enpresa ziurtagiri hori ez dugun aurkezten azalduz. Vale? Beraiek egingo dute, lan kontratuan printzipioz lan kategoria eta agertzen denez, eta gero lan bizitzan agertuko dienez epeak, eta hori un poco amisa esangoet, normalian ez dago arazorik, baina salbuespenak salbuespen da hau. Ahal baduzue, hobeto da, enpresaren zerbitzu hori aurkeztea, beti, bai? Eta gero, ikasketa tituluak ditugu, bale? Hemen beti egoten da un poco de pototxo esangoen ulertzeko. Hemen dituzue, barematzen diran, haurreskola partzuergoan barematzen diran ikasketak. Alde batetik ditugu ikasketa nagusi horiek direla haurreskuntzako diplomatura, haurreskuntzako gradoa, goi mailako teknikaria, haurtzaindegian espezializatutako teknikaria, gaikuntza haurreskuntzan, psikologia, pedagogia, hauek guztia, bale? Eta hemen horiek puntu bat balio dute. Eta gero ditugu minorrak eta diplomatura batzuk baita puntuatzen dituztenat, baina 0,5 jasotzen dute titulo bakoitzangatik edo minor bakoitzangatik. Minorrak bakarrik dira hemen agertzen diren 15 hauek. Bale? Ez dira gehiago onartzen. Eta tal honetan gehienez tope badeko 3 puntu emango dizkigute. Bale? Ja ikusten badezue 3 puntuak lortu dituzuela, ezigo dokumentazio gehiago ez dutelako onartuko. Bale? Eta horretan topera llegatu zaretelako. Bale? Baina ze gertatzen da? Titulo bakarra erabiltzen baldin badegu sartzeko, bai gradoa edo bai goi mailako teknikaria, ez digute puntu bat emango, como tal. Zergatik, lehenengo titulu horrekin sartzeko erabiltzen dugun tituloarekin egiten dutena da batazbesteko nota ikusi. Eta gure batazbesteko notaren arabera, puntuazio bat ematen digute. Ikusten duzu hemen, gure nota 9-10 tartean egon bada puntu bat jasoko dugu, hortik bera, azten gara jaisten, 7,9, 0,75, horrela, 0,25 puntu jaso arte. Orduan,
nik aurrezkuntzako graduan, ere kasuan adibidez aurkeztu nuen, orduan 0,75 puntu jaso nituen. Momentu honetan imaginau goi mailako teknikaria, aurrezkuntzako goi mailako teknikaria ateratzen baldin badut, orduan bai, puntu gehigarri bat izango dut. Hau egiten dugunean, beti esaten dizuegu espediente akademikoa igotzeko. Zergatik, hor agertzen delako, zure bataz besteko nota, eta orduan puntuazio erreala jaso ahalko duzuelako. Ez baduzu espediente akademiko hori igotzen, partzuergoak egiten du ofizioz esango dut puntuazioa eman. Bale? Orduan garrantzitsua da agertzea nonbait, igotzen duzuen dokumentu horretan, agertzea zein dan zuen bataz besteko nota. Bi gradua eta goi teknikariko espediente hori igotzen baduzue, biak igotzen baldin badituzue, behaiek konparatuko dut aber zeinek dakan bataz besteko nota altuena, eta altuena erabiliko dute sartzeko titulo gisa eta besteari puntu bat emango diote. Bale? Bale. Hori, Ariarek azaldu ditu lanaldiak eta abar, zonaldeak eta hori begiratu ondo, aukerak eta egiterakoan. Eta printzipioz, ze agertzen dan hemen. Bueno, hor daude, hemen ditugu berdinketa irizpideak, bale? Berdinketa bat gertatuz gero, ona hemen agertzen diren irizpide hauetan, fijatuko liateke berdinketa apurtzeko, esango dut. Orduan, hau da printzipioz araudiak esaten duena. Bale, hemen garrantzitsuena da jakitea hori, alde batetik lan esperientzia eta beste alde batetik ikasketak barematzen direla partzuergoan. Eta ja, ez dago ezer gehiago. Eta gero daukagu, hementxe dago, barkatu ikusten da, Ari, bai? Bale. Hau da partzuergoak igo duen ezigunearen gida. Arik azaldu du hori, aurten izango da dana telematikoa, dana online igo beharko dugu, eta ez da ezer, bidali behar korreoz, ez gara Ibarreko egoitzara jun behar, ez aurkeztera, ez. Bale, orduan. Ezigunetik dana kudeatuko dugu. Hori da egin behar duguna. Egia da, erraztu duela, batez ere, hemen berriak zaretenok edo izen ematea egingo duzuneak lehenengo aldiz, lehen konpultsazioak egin bar ziren, dokumentazioa igotzeko edo bidaltzeko eta horrek, suposatzen duen apurtxo bat hor kakanazte haundia. Eta orain ja, zue jakiteko, igo behar duzuen dokumentazio guztia originala izan alda. Zergatik, beraiek ez diezulako entregatzen, zuk daukazu, bakarrik egingo duzuna da eskaneatu eta plataformara igo. Orduan dokumentu original horrekin nahikoa da. Bale? Ez gara jun behar inora, kopia batekin, sigilu bat jartzera, ez. Bakarrik, plataformara igo eta punto. Claro, bi kasu ezberdin daude hemen. Daukagu, nire kasuan egongo direnak, guia izena emanda daukagu aurretik, aurreko urteetatik, eta orduan guri izen gaiaren fitxa eta dana ikusgai daukagu ezigune plataforman. Eta bestalde batetik dago berrientzako sarbidea. Bale? Behin izena emanda dugunok aurreko urteetatik, behin eta berriro, prozesua amaitu arte aldaketak egin ahalko ditugu. Nahi beste aldaketa egin ahalko ditugu. Baina, izena emango badezu lehenengo aldiz, aukera bakarra dago. Bale? Orduan, kontu zibili, nire gomendioa da, dokumentazio guztia ondo multzokatuta izatea ordenagailuan, dana argi izatea ze aukerak hartuko ditudan, eta orduan ja del tirón esangoet prozesua gauzatzea. Bale, gero zer gaizki baldin badago, erreklamazio epean, erreklamatu halko dugu, baina erreklamazio horiek egiten dira igotako dokumentazioaren gainean. Erreklamazio bat ez da izango, eske ahaztu zait hau igotzea. Printzipioz olakoak ez dituzte onartzen, bale? Saiakera egin dezakegu erreklamazio epe horretan, baina hobeto dana behintzat ondo igotzen baldin badugu, edo behintzat igota usten baldin badugu, bale? Orduan,
saiatuko gara gidarekin olan jarraitzen, nahiko txukuna egin dutelako, eta bestela sartuko gara ere nire ezigunean, bale? Ikusteko olan al momento non bilatu atal bakoitza eta bar. Orduan, ezigunean zegin bat dezue, lehen da bizi pasaitza eta erabiltzaile bat lortu, bale? Behin lortuta ja, hor geratuko da sekula sekulorun, como mucho pasaitza eguneratu beharko dugu noizbait, noizbenka segurtasun kontua direla eta. Baina, bueno, sartzen dugu pasaitza eta gure erabiltzailea, arazoak ematen baditu plataformak edo zalantzak edo dana delakoa Eusko Jaurlaritzak dauka edo Sigune plataforma dauka email bat hemen topatuko duzuena beraiei idazteko. Eta egia da oso azkar erantzuten dutela eta laguntza nahikotxo ematen dutela. Orduan, bueno, pues es que sartzen erabiltzailea, es que me da error, es que ez dakiz zer, idatzi email honetara, ezigunea@hezkuntza.net uste dut dala, eta hor erantzungo dizute azkar batean ze gertatzen da, edo plataformaren arazoa bada, edo beste konturen baten arazoa da, bale? Saioa hasten dugu, eta bar, eta sartzen gara agertuko zaigu hau behitxu. Hau. Hemen gure informazio guztia topatuko duzue, bale? Eremu pertsonalean, izango da, gu lan egiteko eremua. Ze hor daude nire datu laboralak, barkatu, a ver si me deja. Kenduko digu zuma purtxo bat. Behitxu, agertuko da, hau, nire datu laboralak daude hor, bale, hor agertuko dia, nire helbidea eta bar, hau guztia denok izan beharko genuke, bale? Naiz eta lehenengo aldiz ezigunean sartu, hor agertuko da dana. Ezigunean sartzeko, bueno, zure izena, zure helbidea eta jarri beharko dituz. Baina, bueno, gu sartuko gara izapideak langileen sailarekin, bale? Izapideak langileen sailarekin, hau agertuko zaigu, haurreskola partzuergoko baremaziorako hau 2 atal haue dira garrantzitsuenak esango dut, eta hor klikatuko dugu ja prozesu guztia hasteko. Haurreskolak hautagaiak atalean klik eginez gero irekiko zaigu hemen azpian ikusten dugun menua edo deitu nahi dezuen moduan, bale? Deialdia hau da, ingo dut aldaketa, hau da, agertuko zaiguna, deialdia jartzen duen tokian, bale? A ver... Vale. Araudia ez, ezigunean, hemen. Izen gaiaren fitxan, gero nirearekin ikusiko duzuen moduan, hor agertuko da desglosatuta, claro, hau behin, ja izena eman da baldin badaukago aurreko baremazioetatik, hor agertzen da desglosatuta gure lan esperientzia guztia, eta gure aukerak, eta gure datuak, bale? Orduan, izena eman da baldin badekogu, konprobatu izen gaiaren fitxa hori ondo dagola, bale? Izena eman da ez baldin badakazu, bakaro, izen gaiaren fitxa oraindik ez aizu sortu. Urrengo baremaziorako ez, behin-behineko zerrenda eta agertzen danean, hor printzipioz izen gaiaren fitxa agertu beharko litzateke, baina behin partzuergoak zure datuak eta konprobatu eta barematu eta egin dituenean, bale? Baremazio eta birbaremazio araudia, Arian eta Biok azaldu dugun araudi hau da, autopatuko duzue, patxadaz eta irakurtzeko. A ber, berriro bera, Zoomeko menua ez du laguntzen. Eta aplikazioaren gida, hemen aurrean daukazuena momentu honetan, bale? Dokumentu hau da, topatuko duzuena, orduan, nahiko txukun dago, nahi badezue ondoan izan baremazioa egiten duzuenan, badazpada, baina behintzat ikusteko zeintzuk diran pausuak, ze behitxu. Orain agertzen dana da, zuek topatuko duzuena haurreskolak hautagaiak sakatzen duzuenean. Hau sakatzen duzuenean, bale? Hau da, adin txikikoaren babesa. Arianek esan duen moduan, printzipioz ezin dugu izan nola da, Ari? Sexu deliturik esango dugu. Hori da, orduan hor,
klikatzen dezu, baimena emanez partzuergoa begiratzeko hori horrela dela, eta ez dakagula sexu deliturik ez. Eta lan egin dezakegula aurre eskoletan. Vale? Klik egitea da hemen, baimen ematen diot hezkuntza sailari eta listo. Ez dago ezer gehiago egin beharrik. Gero, aukerak aldatzeko atala etorriko zen eta identifikazio datuak sartzeko atala. Hau edia bi pantailazuak. Lehenengo pestainita honetan topatuko duzue, eta lurraldeak eta zonaldeak jardunak eta bar aukeratzeko pestainita bestea da, albokoa. Vale? Orduan, lehenengoan ze sartuko du nire datuak. Izena bizenak, telefonoa, elbidea, zea guztia erabiliko da, momentuz deiekin kudeatzen dugunuz, adibidez, partzuergoko lan eskaintza jasotzeko. Hemen agertzen den telefonoa izango da erabiliko dutena. Korreo zeo zer notifikatu nahi baldin badute, momentuz lan kontratuak ere gure etxera llegatzen dira korreo arruntan bidez, orduan elbide horretara bidaliko dituzte. Vale? Eta batzutan ere emaila jasotze ditugu, oie gutxiago die, baina bueno, jasotze ditugu batzutan, eta orduan hemen agertzen den korreoa erabiliko dute. Aurten ze gehitu dute? Irakasle zerrendetan egindako lan esperientzia barematzeko lehen zerbitzu horria, Eusko Jaurlaritzaren zerbitzu horria igo behar genuen. Aurten ez. Aurten baimena ematearekin nahikoa izango litzateke, eta baimen hori ematen da hemen sakatuz. Baimena ematen dut, datu guztia betetze ditugu, eta gorde botoiari sakatzen diogu. Vale? Izena ematen dutenen kasuan, horrela ez da espezifikoki agertzen. Zuei agertuko zaizue pausuz pausu. Osa, lehenengo pausua bete arte, ezingo duzue bigarren pausua ikusi. Eta berdina hirugarren pausuarekin. Gero gidan ikusiko dugu atzerago, baina bueno, jakiteko antzekoak direla, baina ez igualak, bale? Gero, bigarren pestainita horretan ze daude, hori, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaia eta beraien zonaldeak, eta ondoan jardunak. Zergatik, ni aukeratu dezakedalako Araba hegoaldean eta iparraldean egotea, baina adibidez Araban jardun partziala hartuko dut eta oso hartuko ditut, eta hegoaldean bakarrik hartuko dut jardun osoa, bueno, luze geratzen zaidalako eta nahiago dudalako kontratu oso batean joan behar izatekotan. Orduan, hor aukeraketa librea da, bale? Egia da, geroz eta aukera zabalagoa jarrita, geroz eta aukera gehiago lan egiteko, baina hori ja, bakoitzaren erabakia eta bakoitzaren kasuistika esangoet, bale? Ikusten dezu hemen azpian, jartzen duela dokumentazio entregatzea, bale? Hor sakatzen baldin badugu, agertuko zaigu ja dokumentuak, aurkeztu nahi ditugun dokumentuak txertatzeko ataltxoa. Dokumentuak banan-banan igo behar dira. Vale? Nik ezin dut, nik pribatuko lan esperientzia bat barematzeko, ezin dut dana lanbizitza eta pribatu horretako enpresa ziurtagiria multzo berean sartu. Sartuko dut lehendabizi lanbizitza eta gero sartuko dut lan esperientziarako zerbitzu horri edo enpresa ziurtagiria. Vale? Orduan da berria sakatu eta berriro gorde. Eta berriro berria sakatu eta berriro gorde. Da como un poco, bueno, piano, bai, dana batean ezin du plataforma kudeatu. PDF moduan igo behar dira, printzipioz eskanerrek egiten dute gehienak, esangoet, por defecto, PDF moduan sortu dokumentu hori. Bestela, arazoak ematen baldin baditu, galderak egon dira horren inguruan, arazoak ematen baldin baditu, segurazki formato kontu bat da. Vale, ezin delako Word bat igo, ezin delako argazki bat igo. PDF bat bai ala bai igo behar da. Bai lanbizitzarekin, bai enpresa ziurtagiriakin edo dana delakoa. Vale. Hemen ikusten duzuenez, hemen agertuko ziren guk igotako dokumentazio guztiak. Vale? Dokumento bakoitzeko artxibo bat agertuko da hor. Orduan, dana gordeta edo atxikituta geratuko da hor, eta behin ja bukatuta, gogoratu printzipioz izena emanda daukagunok, aurretik izena emanda daukagunok, dakagula aukera gehiago hau berriro egiteko edo berriro dokumentuak igotzeko, baina bueno, hor, azken botoia da dokumentazio entregatzen amaitzea eta registratzea. Eta orduan gordeta geratuko zan, bale?
ikusten duzuen emez, jartzen du garrantzitsua, EPA esabilia dagoen bitartean, nahi beste aldaketa egin ahalko dituzu. Baina hori bakarrik, izena emanda baldin badaukago aurreko baremazioetatik, bale? Berriek orain ikusiko dugu nola egin, baina aukera bakarra dago. Errepikatzen den zalantza bat da ere, askok basartu zaretela zuen aukerak ikustera eta izengaiaren fitza ikustera eta nahi duzue ziurtagiria atera. Vale? Plataformak ateratzen duen PDF hori lortu. Zergatik? Bueno, printzipioz, aldaketarik ez baldin badezuen nahi, ez da beharrezkoa zer egitea. Nere gomendioa beti da, begiratzea ondo dana barematu dizuten, izengaiaren fitza ondo dakazula eta zure datuak ondo daudela, eta kasu honetan, baimena eman, total ez da ezer kostatzen irakasle zerrenda horietan barematzeko, ofizioz egiteko baremoa, baimen ematea ez da ezer kostatzen, eta nik egingo nuke, pues ja, gordeta geratzeko. Nola lortu ziurtagiri hori aldaketarik ez baldin badugu egiten? Ba, tranpatxo bat egiten, juten baldin bagara gure datuetara, pestainita honetan, adibidez, gure helbidean jartzen baldin badu, pues, ez dakize kalea bat B, ba B letratxo hori aldatzen baldin badugu, eta jartzen baldin badugu letra larriz adibidez, ja plataformak ulertzen du aldaketa bat egin dugula eta utziko digu ziurtagiri hori sortzen. Vale? Hori truko 8 moduan, printzipioz ez da ezer gertatuko, baina egia da, hobe dela, nolabaiteko ziurtagiria eukitzea erreklamazio epeari begira, bada ez bada zeo zer gertatzen baldin bada, ba eukitzeko aurreskolari zer aurkeztu edo ze behaiek ikusteko bai baremazio egin dut eta bai, bueno, ba, nik egin nuen, aukera horiek jarri dituen eta pues, por lo que sea akatza gonda. Baina ez da beharrezkoa eta gidan ez da aipatzen, vale? Hau da ja un poco truko de, bueno, pues, de kaio eta enpresa ezagutzen dugulako. Vale, eta gero, kaixo esti. Kaixo, Amatatu mikrofono alba dezu, pitxin. bale, eskerrik asko, bai. Eta gero daukagu, gidaren bigarren partea izango litzateke zerrenda irekiera. Zerrenda irekiera da, izena ematen, lehenengo aldiz izena emango dutenentzat. Vale? Printzipioz izan dakoa, berdina da. Vale? Ez daka ezberdintasun askorik, baina ikusten dezuen ez hemen, lehen komentatutakoa jartzen du pausuak jartzen ditut, arduan banan-banan joan behar zara pausu horiek egiten, amaierara ailegatu arte. Eta bakarri daukazue aukera bat. Vale? Orduan, hartu patxadaz, bildu guztia, bildu dokumentazio guztia, eta hasi prozesua egiten. Hemen zuen datuak sartuko dituzue, agertzen da hemen zinpeko aitorpen bat ere, vale? Zuen kasuan lehenengo aldia denez, zinpeko aitorpen horretan jartzen du inondugo administrazio publikoak ez nautela zigor espediente baten ondorioz egotzi ez nagoela herri jardunarako ez gaituta. Gero agertzen da adingabearen babesa, eta gero agertzen da hezkuntza sailari baimena ematen diozula irakasle zerrendetan lortutako lan esperientzia ofizioz barematzeko. Vale? Izango zan sakatzea 3 laukitze horiek, zure datu pertsonalak sartzen dituzu, eta ja urrengoa, hemen azpilan jartzen duen urrengoa pausura jungo ginateke. Urrengo pausua zer da? Zuk nahi dituzun zonaldeak eta zuk nahi dituzun jardunetan aukerak jartzea. Vale? Argi daukasunean eta jadana, pues vale, hau Araba osoa jarriko dut, Gipuzkoa mendebaldea bakarrik eta partzialantzata, urrengoa botoiari sakatuko diogu eta ja azken pausura jungo ginateke. Vale? Hemen ze eskatuko dizue lehenengoa? Ba, karo, izen ematea lehenengo aldiz egiten dezuenez, ba, eskatuko dizue bai tituloa, sartzeko titula, bai euskara eskakizunaren ziurtagiria. Edo hauek ordaindutakoaren tasen ziurtagiri hori. Vale? Batzuk ez duzue titulua momentuz eskura, orduan tasekin ere balio du. Ze gertatzen da? Tasekin adibidez, ez dugula
ikusten ze batazbesteko nota daukagun gradoan edo goi mailako teknikarian edo igotzen dugun titulo horretan. Orduan, barematuko dizuten tituloa esango dut, edo batazbesteko nota hori ez da erreala izango, zuk espediente akademikoa igo arte. Espediente akademiko hori, klaro, aurtengo baremazioan igotzen ez baldin baduzu, urrengo baremazioan igo beharko duzu. Eta itzaron beharko dugu, urrengo baremazioan arte, hori sartu ahal izateko. Vale? Berdin, lurralde eta jardunen aukeraketarekin kontuan izan, ja ezingo duzuela aldatu urrengo baremazioan arte. Vale? Momentuz horrela jasota da ordezkoen araudian eta araudi horrekin mantentzen gara. Bai? Orduan aukeraketa, bueno, poliki egin eta hori. Behin dana igotzen dugunean eta agertzen zaigu ataltxo hau. Hemen ja sartuko ditugu atal hau, de hecho, berdina da izena emanda dugun ontzat ere, dokumentuak igotzen dugunean, hemen desglosatuago agertzen da, bestean etzan agertzen. Berriare sakatzen baldin badiogu, agertzen dira pestainita batzuk. Egingo de zoom, ondo ikusteko hau. Hemen ikusten duzu agertzen dela, kasu honetan jartzen du irakaskuntza esperientzia, eta pestainita hori irekitzen baldin badegu, uste du jartzen duela beste zea batean lan esperientzia. Gidan ez dago oso argi, zer igo behar den ze pestainan esango dut, bale? Ze adibidez, pestainita hau aldatzen badegu eta lan esperientzia sakatzen badugu, orduan, hor lanbizitza eta enpresa ziurtagiria igotzeko aukera dago. Baina irakaskuntzako esperientzia jartzen duen pestaina honetan, adibidez, lanbizitza igotzeko aukerarik ez dago. Orduan, nik ulertzen dut, beste pestainan, lan esperientziaren pestaina horretan, igoko dugula, adibidez, pribatuko lan esperientzia. Ze lanbizitza igo behar da. Eta hor bertan, klaro, egoera babestuak barematzeko ere lanbizitza igo behar danez, beste pestainan ere egin beharko genuke. Baina, bueno, nik uste ez daukala hainbeste garrantzirik, ze pestainetan, azkenean dokumentua igotzea da, noiztik noiz arte epe horiek ondo idaztea, para que todo coincida esango dut, bai? Ikastetxea jartzen duen tokian, adibidez egoera babestuekin, jendeak egin duena da, aurreskolak partzuergoa txertatu, idatzi, eta 5.3 ordezkoen araudiaren egoera babestua idatzi. Argi geratzeko edo zergatik igotzen duzun dokumentazio hori. Partzuergoari galdetu genion, ez teilasetik ere zeo zer gehiago egin behar zan, zelen eskaera horri bat zegoen, baremazioarekin batera egiteko non gu idazten genuen topatutako akatzak edo egoera babestu horiek zehazten genituen, bai? Eta erantzuna izan zen, bueno, ez dagoela gaizki, adibidez, egoera babestu horiek justifikatzeko eta idazki bat egitea. Idazki bat egitea eta plataformara ere igotzea. Bale, orduan, aukera baldin badezue, nik egingo nuke. Jarri, adibidez, amatasunan egon bar naiz eta hori barematu nahi baldin badut, orduan idatzi. Epe honetatik epe honetara, amatasunan egon naiz eta egoera ordezkoen araudian dauden egoera babestua denez, hau barematzea nahi dut. Olako zeo zer. Bale? Eta izango zen, hori, igotzea eta listo. Ez daka gehiago. Eta hau guztia egiterakoan ikusten duzu hemen sartzen dira PDF ezberdinak, orduan hor izango duzue igotakoaren arabera zerrendatzoa, eta behin ja argi daukazuenean dana ondo egin duzuela eta dana igota daukazuela, eskabidea amaitu eta agiria sortu botoiari sakatu behar diozue. Eta hemen ere abisatzen dizue, izen ematea lehenengo aldiz egiten baldin badezue, aukera bakarra dago. Behin botoi horri sakatuta, ezingo duzue dokumentu berririk atxikitu ez ezer. Orduan hori kontuan izateko. Nahi badezu egingo dugu, ari ados baldin badago, egingo dugu kanbio, eta irekiko dugu nire ezigunea, nahi badezue, bale? Bai, nik apuntetxo bat irekitzen da zupitara.
Komentatu da egoera babestu horiek ere idatzi diarekin batera, igo behar da bai dokumentazioa hori zertifikatzen duen hau da. Gurasotasunean egon banaiz, famili liburua eta lan bizitza ikusteko, ez naizela beste inon lanean egon, eta epe hori barematu alizateko, bai? Justifikatu behar diela egoera babestu horiek beti. Hori da. Hor arazoa, gero nahi bat ikusiko dugu, baina hor arazoa hori, agertzen dela ordezkoen araudia, aparte moduan, karo, aipamena egiten dio, baina egia da, bueno, edo kontrolatzen dezu apurtxo bat, oia galtzen zara, eta, karo, ordezkoen araudi horretan ja desglosatuta agertzen da, familia liburua, ez dakiz zer, da apurtxo bat horretan bai, deialdian jartzeko aukera gongo balitz, pues muchísimo mejor, baina, bueno. A ber, irekitzen dudan, ezigunean, irea, eman segundotxu bat. Vale. Saiatuko naiz partekatzen zuekin, vale? Segundu bat. Ikusten da, ez da, Ari? Vale. Sartuko ginateke, vale? Pasahitza eta zea lortu ostean. Bueno, pasahitza, telefonoa eta aldatu daitezke, sin más. Nire datuetan, ze batzuei arterako zaizu direktamente hau, vale? Nire agertzen dait hori, pasahitza eta aldatzeko, baina, bueno, normalian ez da agertzen. Txoin. Euskeraz jarriko dugu. Vale, eremu pertsonalean esan dugu bilatuko dugula, vale? Izapideak langile sailarekin, vale. Zergatik nirean agertzen dira inbeste gauza. Ni irakasle zerrendetan izena emanda dudalako. Bai, orduan, horregatik, klaro, ulertu behar dezu Eusko Jaurlaritzaren eremua dela hau, orduan hemen agertuko direla zerrenda guztietako aukerak esango dut, bale? Irakasleen nagonez, hauek agertzen dira hemen azpian, irale agertzen da, bueno, pues un montón de cositas esango dut, baina guri inporta zaizkigunak hauek bia dira. Haurreskolak hautagaiak sakatzen dugu, eta orduan pestaina berri bat irekitzen da, eta hemen ikusten dezuenez, balen aipatutako menutxo hori dakagu, bale? Online eskabideari sakatuta, hor da prozesu guztia egingo dugun ataltxoa. Nere kasuan, ja 12 urtez izena manda dudanez, ja pausu horiek ezaizkitaterako, hori bakarrik izen ematea lehenengo aldiz egiten badezue, eta hau aterako zaizue, berdin beteko duzue, baina orduan pausuak emanda, bale. Izena emanda baldin badago, hemen dakazue. Zuen dautuak badatu guztiak, eta hemen baimena ematen dut. Ni momentu zirekita mantentzen dut, baimena emango dut beranduago. Baina zuei erakutsi alizateko eta ez dut ezer aldatu. Eta hemen jardunak. Jardunak eta lurraldeak. Hor bakoitzak erabakitzen du, zen nahi duen aukeratu eta zer ez. Hemen behan agertzen dana, eskola aurrea eta asko galdetzen duzu, hau da partzuergoko zerrenda. Bale? Horrek esan nahi du, aurreskola partzuergoko zerrendetan zaudela. Punto. Ez dugu komentatu lehen, baina zerrendatik baja emateko aukera dago. Bai? Botoitxo honi sakatuta, zerrendan baja ematen dezu. Ze, momentuz, aurreskolak partzuergoan no disponible ezin gara jarri, holan derrepente esango dut, baizik eta ordezkoen araudia behintzat horrela esaten du, deia jaso arte, bai? Ezingo genuke no disponible moduan egon. Deia jasoten dugunean, uko justifikatu batzuk daude, eta orduan bai, uko justifikatu horiek erabiliz gero, jar gaitezke no disponible. Aukera bakarra da, 6 hilabetez minimo, zerrendatik baja emateko aukera dagoela ere ordezkoen araudian jasota. Bale? Bestela printzipioz, hori, deiaren zain geratzen gara, eta depende zegoeretan gauden momentu horretan, bai daudela uko batzuk egiteko aukera. Dokumentazio entregatzea sakatzen baldin badugu, aldatzen du pagina. Hau, laukitxo honi sakatu behar diogu, hau irakurri dugula ziurtatzeko, esango dut, bale? Hemen azaltzen dana da, hori formatua, nolauke igo behar dien gauzak eta bar, eta orduan behin sakatuta merezimenduak entregatzea sakatuko genuke.
Eta ikusten dezuenez, nik ez dakate zer igotzeko, ez dute zer igoko, ze partzuergoako lan esperientzia bakarri daukat, baina hemen izango zen berria sakatu, eta orduan ataltxonetara llegatzen gara. Vale? Lehen esandakoa, bi pestaina daude, bata da irakaskuntza esperientzia, eta jartzen du unibertsitatez kanpoko ikastetxe publikoetan eta ikastetxe pribatuetan, baina hemen ezingo genuke lanbizitza txertatu. Gero ez digulako usten, vale? Hainbat hautagaiek berdina komentatu duzu, orduan, bueno. Esandakoa, bai hemen, dago prestakuntza akademikoa euskera, zeinu mintzaira, ze badakizue zeinu mintzairako goi mailako tituloa izan ez gero, aurreskola partzuergoan aparteko zerrenda bat dagola, ordezkoen zerrenda bat dagola, zeinu mintzairarekin, vale? Orduan, hor ere aukera bat dago, apuntatzeko aukera bat dago, baina bakarrik goi mailako teknikariarekin, ez dute ikastaro txiki edo horiek balio, vale? Orduan aukeratuko genuke badiez lan esperientzia eta enpresa ziurtagiria, vale? Enpresa ziurtagiria daukadanez, hori gehituko dut. Noiztik? Noiz hasi izan zure kontratua martxan. Noiz arte, noiz bukatu da zure kontratua, igual ez daka amaiera datarik. Bueno, amaiera datarik ez baldin balego, jarri baremazioaren azken eguna behintzat. Vale? Barematzen den azken eguna behintzat, edo momentu honetan gaurko eguna gaur egiten baldin badezu eta kontratu hori martxan baldin badago. Hemen idatziko genuke ze ikastetxe enpresa doana delakoan egin dugu lan, eta artxiboa, ematen baldin badiogu hemen dakazue. Nik karpetatxo bat izango nuke eta artxiboa aukeratu eta igoko nuke, sin más, vale? Egoera agertuko zaizue beti balioskotu gabe, zuek igo duzuelako, baina aurreskola partzuergotik inork ez duelako oraindik dokumentazio hori begiratu. Prozesua aurrera joan ahala, behin-behineko zerrenda horiek ateratzean eta orduan ikusiko dugu hor onartu den, ez den onartu dena delakoa, bale? Erreklamazio hori, EP hori ailegatzen denean, hor aldaketak elokesea egin alizateko. Eta printzipioz listo, bukatzen dugunean gorde botoiari sakatzen digun, itxuliri bueltat emango diot, porque ez dut ezer gehitu, eta zeo zer gehiago gehitzeko baldin badago, berriari emango diogu berriro. Eta horrela ditugun dokumentu guztiekin. Vale? Behin dena bukatuta, listo, gordeta geratuko zen, eta esan dakoa. Izena manda baldin badeko zue aurretik, lortzeko izengaiaren fitxa hori, esango edo ziurtagiri hori barkatu, ez izengaiaren fitxa, aldaketa bat egin bar dezue zuen datuetan. Bestea plataformak ez du egiten. Vale? Orduan bueltatuko gara. Ez dakik galdera dauden, ari txatean. Nago goian ikusten, kositas. Egin dut bat, eta bat zegoen erantzun duten bigarrena dago. Vale. Ez que dan irekita ezin dut izan, ja da. Normala, zuk jarraitu itzaiten, nik erantzun modu txatan, hasi. Eta behitu, hau ja, ikusteko zuek zedan izengaiaren fitxa. A ver, si me deja hacerlo bien. Vale. Hau da izengaiaren fitxa. Vale, printzipioz, aurreskolak partzuergoan lanean egon baldin bazarete aurreko baremaziotik, ja gehituta izango dugu aurten barematzen den EPEA. Niri izengaiaren fitxaren amaierara juten baldin baga ikusten dezue, barematuta dudala 2022ko abenduak 15 arte. Arianek lehen esan bezala, EPE hori da baremazio honen jomuga, bale? Horra arte barematuko digute, eta hurrengo baremazio aldian, barematuko da abenduak 16tik, jartzen duten datar arte. Bai? Orduan, hau bakarrik hori, agertuko zaizu eguneratuta, aurreskoletan egin baldin badezuelan. Bestela noski, beraiek ez dakite ze barematuko duzuen, pribatu batean egon bazarete, eta orduan ezin dute jakin, eta izango duzue aurreko baremazioaren data. Azken data moduan. Urtarrilak 15 izango da zuei agertuko zaizuen azken data. Vale? Vale, ikusten duzu hemen, karo, bueno, urteetan lan eginda partzuergoan, pues vas llenando. Esango eta azten da hor
lan esperientzia guztia agertzen. Lehen komentatutakoa, adibidez. Hemen agertzen da, beitu, Aintzan ez da ikusten, ikusten da izengai, osea, ez da sartu zure izengaiaren fitxan. que majo, muy bien. Baitxoin, deskargatuko dut eta irekiko dut, bale? Ze hau Bai, egiteko... ikusten da orokorra. Galderak erantzungo ditugu gero dana Bai. jarraian, bale? Osea, nahi baduzu Juantxak eta idazten da gero Hori ze da. idazten bezala pila bat tardatzen dut. Orduan, aintzanak bukatzean erantzungo ditugu galderak banan. Lasai. Bai. Badaukagu denbora, ez daukagu presariku bentzat. Eingo dugu horrela eta aterako dut PDF-a, ze bestela se vuelve un poco loco ordenagailua. Ez que esan ikusten orduan Bai, azalpena. PDF, claro, izengaiaren fitxa PDF de bat da, bale, ez da irekitzen Pestaina batian esango. hori da. Eta orduan, pues ordenagailuak ez du berdin egiten. Bale, oain bai, eta berriro konpartitukoet, partekatukoet pantailatxoa zuekin. Aber usten dian. PDF irekita. Bale. Eta zoom hori. Orain bai, ez da. Vale. Bueno, esan dako hau da izengaiaren fitxa, vale? Hemen agertzen dira datu guztiak. Bai, elbidea, telefonoak, bai, aukeratutako zonaldeak eta jardunak agertu behar dira hemen. Gero daukagu prestakuntza akademikoa eta prestakuntza akademiko horren arabera jasotako puntuazioa. Euskera sartzeko erabiltzen dugu eta ez du puntuatzen, eta ikusten duzuenez, ni daukat grado, diplomatura. Eta espediente akademikoagatik, bakarri daukadalako titulu hori gota, 0,75 eman didate. Nere bataz besteko nota, uste 7,9 edo 8 bat zelako. Vale? Bataz besteko nota hori 9 bat izan da, puntu bat jasoko duzu. Gutxiago izan da, 0,5. Bueno. Hemen, titulo gehigarriren bat egonez gero, puntu bat jasoko duzu aparte, domino horrengatik 0,5. Vale? 3 puntu lortu daitezke hemen tope. Gogoratu hori. Gero agertzen da, aurreskolatako lan esperientzia. Ikusten da zuenez, egiten du hor kriba bat barruan eta kanpokoa. Barrukoa partzuergoko lan esperientzia da eta kanpokoa, kanpokoa. Pribatuan egindakoa edo irakasle, hezkuntza publikoko irakasle zerrendan egindakoak eta bar. Eta uste dut, hau lo digu un poco de memoria, baina bestelako honetan agertzen direla egoera babestuak. Aparte zerrendatuta, vale? Ze barematzen denez neurri onuragarri edo moduan, hor agertzen dira aparte. Eta ja, jaisten baldin bagara, orduan aurreskolak partzuergoarekin lan harreman horretan sortu diren lan kontratu guztiak agertuko dira. Hasieratek, nire kasuan 2010-tik, hasta el final. Vale? Lehen esan dakoa, azken data, 2022ko abenduaren 15. Horrarte barematzen delako baremazio honetan. Aurreskola partzuergo barruan egin badezuelan, izango duzue horrela, kanpoko lan esperientzia orain barematu behar baldin badezue, azkenengo data urtarrila izango da. Vale? Ez kezkatu, ze badaki zalantza hau ere sortu dela askotan, orduan, ondo dago izengaiaren fitxa, baina oraindik ez duzu eguneratuta, orain eguneratzeko momentua delako. Vale? Eta hemen, arraro edo ezberdina den bakarra da, topatzen dudan bat, hemen. Lehen aipatutakoa, 175 egun baino gehiago ikasturtean egiten badezuelan, hau emango dizuete. Hemen oso argi jartzen du, 175 eta ondoan 31 puntu jasotzen dituzue. En realidad, 0,31, vale? Egite dute konteo, egunen konteoa. Hau edia egunak, lagen egindako egunak, orduan gero egin beharko genukete biderketa egin eta bider 0,0 bat. Vale? Hau edia, 31 egun, opari moduan esango dut, edo neurri onuragarri moduan jasotzen ditugula. Kontratupean ez baldin bagaude. Kontratupean egon da, orduan kontratupean egoteagatik jasotzen ditugu. Vale? Eta esartuko liateke, badibidez, nire azkenengo zea honetan Bilbo Aurreskola-Matikon 470 egun hor barruan, claro, udan kontratupean egon naiz, eta orduan hor barruan dago dana. Vale?
Badakit konpondu zutela arazoa, pasadan baremazioan arazoak egon ziren izengaiaren fitxarekin, orduan ikusten badezue izengaiaren fitxa honetan, SEO zer gaizki daukazuela, egin idatzia eta igo plataformara zerrendatuz topatu dituzuen akatzak. Ze gerta daiteke bapatian ezagertzea tituleren bat, edo danalakoa, baina zu ikustea igota duzula. Edo inkluso aurreko baremazio batean, bazegoela, bale? Orduan akatz hori sikiera konpontzeko ere, nik egingo nuke idazkitxo hori sinatuta plataformara igo. Partzuergoak konpondu desan akatza. Bai? Eta nik uste galderekin hasi gaitezkela. Bai? Ados. Jarriko dut deialdia eman segundutxu batari. Vale. Holan bakarrik burutxo bat agertuko da agertzekotan. Bai. Eta gero editatzeko errezagoa izango da. Vale, hemen geratuko gara, vale. Venga. Vale, hasiko naiz. Jartzen da, bueno, aintzaneri lehenengoa galdetu dira galdera baiz, bai. Gero hurrengoak ikastaroen dokumentazioa non sartuko genuke. Ikastaroak como tal ez dute puntuatzen. Hau da, 150 orduko ikastaroak eta horiek ez dute puntuatzen. Bakarrik, baremazioan agertzen dian tituluak puntuatzen da beto. Horrek izengaiaren fitxan lehen aintzanek azaldu dau. Titulu berriak aurkeztean, atal horretan sartu beharko dituzu, bai? Igo titulo berriak. Bigarrena, joan den ikasturtean lehen hezkuntzako karrera egin nuen eta txikitan kontserbatorian ikasi nuen. Hezkuntzako zerrendan musikako lehen hezkuntzako zerrendan izena eman ahal izan dut musika tituluari esker aipamen gisa balio. Orduan musikako profesionalaren titulu aipamen bat izango litzateke edo puntuatuko du. Nik esango nuke setz. Baina beti dago aukera tituluak sartzeko da. SS-koa beti daukagu, ez? Orduan uste duzu beste leku batzuetan puntuatu dutuela, hemen esango nuke horrek ez duela balio, baina bueno, saiatu zaitezke. Printzipio zerrendan ez da agertzen. Gero, izena eman eta gero behin betiko zerrenda karakter arte, hau da, ekainera arte, ez genuke ere jasoko, ez lehenengo aldiz izena ematen baduzue, behin betiko zerrenda katera arte, ez dut printzipioz deituko, ze ja gaur egun daren zerrendetatik deitzen dabiz. Gero, enpresa ziurtagiri horretan, datak aparte kurtso bakoitzeko egunak jarri behar ditugu adibidez. 2021-tik da, lauro. Egunak jarri behar dituzte, daten artean egunak, gero egia da, enpresa bati eskatzen diozula eta idazten duela nahi duena. Printzipio. Nik datatik datara eta beste batzuan ikusi dut eguna. Gero inbia da koinzidu du bizitza laboralakin. Bertan jartzen duenak izenak, enpresianak, hori da garrantzitsua, eta data tartea edo egunak, azkenean berdinak diala. Gero, egoera babestu bezala kontsideratzen da haurdunaldiko baja? Bai, egoera babestu bezala kontsideratzen da haurdunaldiko baja, baina kontuz, beti ere puntuatzen da zure zenbakira iristen badia. Hau da, egoera babestuak, eszedenteak, amatasunak, gurasotasunak, horrelako kontuak, barematzen dira zure zenbakira iritsi eta gero. Hau da, ni haurdun banago irailean, eta niri deitzen badozte normalean, azaroan imaginatu, nahiz eta haurdun egon irailetik, ez dozte puntuatuko irailetik, baizik eta nire zenbakira iristen direnean. Egun horretatik aurrera puntuatuko dut fiktizioki, baina ez lehenago. Horrekin kontuz, bai? Puntuatuko dugu berez gure zenbakira iristen direnean fiktizioki. Aintzane, zuzendu ez banabil. Bai, ados, aurrera. Bai. Eta, karo, haurdunaldiak arriskuatik bajan hori ofizioz barematzen da, ez. Ez basaude kontratupean basaude bai noski, baina kontraturik ez badaukazu egoera babestu guztiak eskatu behar duzu barematzea eta justifikatu behar dira. Hurrengo galdera. Izena ematerakoan irakaskuntza akademikoan titulua eta ziurtagiriak igo behar duzu, ezta? Dokumentu ezberdinetan. Bai, ez? Dokumentu ezberdinak Printzipioz, dokumentu bakoitzako PDF bat sortu eta igo, bai. Bai. Eta idazki idaztekotan, han eskuragarri dago, ez, idatzi behar duzu Word batean eta gero PDF-atu.
Hau da, zuek idatzi, eskuz bakoitzak lehenaintzanek azaldu da bezala, izena ez dakiz zer, nahi dut mendikona data hauetan egoera babestu honetan egon nintzen, eta barematzea nahi dut, eta horregatik justifikanteak igotze ditu. Sinatuta egon behar da, hori bai esan zidaten, partzuergotik. Bai, paper hori. Bai, papel hori sinatzeko ari, orduan, bueno, sinatu, badaz ba. Gero, ezigunean nola portu pasaitza eta erabiltzailea. Irakaskuntza hori aintzan ez bertan, ez? Osa, eskatu izena eman edo badago aukera bat. Ezigunean ez banago oker. Bai, egingo dugu. Erabiltzailea sortu edo... Teta batean pantailazoa ze oso erraza da topatzie. A ber... Bai, nik aspaldi neban eta gisa zen... Botako detatzera eta parteka dituko dizuet, eske irakoitzi dizuet txikien, baina holan ikusten duzu. Ja, bai. Guain? Bai. Jartzen du hemen, pasaitza astu dugunontzako, batzutan gertatzen dela, hemen izen ematea jartzen duen tokian, hor lortuko duzu erabiltzaile eta pasaitz berria. Edo sortzea, bueno, bai, berri izango da, sortu. Bai. Hemen behan daukazue gida, ezigunean eta hemen, arazoren bat egongo balitz, beraiekin harremanetan jartzeko emaila. Baina, bueno, hemen izen ematean sakatuta, hau guztia beteta gero eta pausu ezberdina jarraituz, garrantzitsua da mobila ondoan izatea mobilarekin egiten duelako verifikazio edo zehaztapen ziurtagiri hori atera edo kode bat bidaltzen dizu, orduan euki mugikorra alboan eta printzipioz jazta pausua jarraitzea da, ez daka perdida ninguna, vamos, vale? Vale. Urrengo galdera, irakaskuntza esperientzia lekuan, dokumentuak sartzeko tokia da, kanpoko lan esperientzia bada, bai, sartu behar da hor. Dokumentu berria atxikituta. Lurraldean Araban aukeratzen badut iparraldea eta hegoaldea dago, eta Gasteiz ez dut ikusi. Claro. Bai, Araban dago iparraldea eta hegoaldea, eta Gasteiz dago bietan manatuta. Hau da, Gasteiz erdia da iparraldea, eta Gasteiz hegoaldea da, osea, Gasteiz erdia da hegoaldea. Orduan, Gasteizen lan egin nahi baduzue, biak aukeratu behar dira. Hor dago, aukeratu behar da. Bai. Azkenean horrela banatu zuten, urteak dira saiatu ginela zonaldeak eta aldatzen, urtero saiatzen gara, baina partnergoak ez du ematen. Aurtengo ikasturtean ez digu ez da abisature egin. Baremazioa egingo zaila. Bai. Gero hurrengoan, ez zait oso klaru gelditu zein hizkuntzako titulua baduzu zer egin behar den. Titulua igo bakarrik edo lan esperientzia kontatzen du, ziurtagiria behar dut. Zein hizkuntzako tituluetarako badago gainera beste zerrenda paralelo bat, hau ez dugu aipatu. Baina izatea zerrenda dago eta titulu horrekin badago beste zerrenda bat, jende bat badago. Enbarko zenukeana izena eman behar da, titulu ego behar dozu. Hau da, lan esperientziak horrez du puntuatzen duena bakarri da horrezkuntzako esperientziak. Beste titulu horrek balioko dizu zerrenda horietan sartzeko. Lehen goizean egon gara komentatzen, Soniarekin ere eta beste hautagai bate galdetu du eta printzipioz egingo nik uste egokiena dela ari, igotzea titulu hori orain, baremazio aldi honetan, eta idazki bat egitea esanez, goi mailako teknikari horrekin zein hizkuntzakoa nahi duzula beste zerrenda horretan apuntatzea. Zerrenda horrek ditu uste dut, 11 hautagai egongo dira, gutxi gora bera, noi maz, oso jende gutxi dago. Vale? Baina, bueno, orain da momentua, igo titulua baldin badekozu, lan esperientzia horre ez da barematzen, baina titulua igo eta egin idazkitxoa esanez hori parte hartu nahi duzula beste zerrenda. Ze printzipioz ikusi dut aurreskola patzuko gugunean ez dago beste modurik egiteko, ez dago beste atal berezi bat, orduan ulertzen dugu hemen egin behar dela. Bai, urrengo galdera da, ia kanpoko lan esperientzia PDF bakar batean igo daitekeen edo banan igo behar diren. Ez dakit, nahi duzuen bezala. Banan aipatzen du deialdian, nik banan igoko nituzke. Bai, horrela titulua jartzen diozu eta barematu behar duenarentzat errezagoa da. Hori bai, PDF-ak eta izendatzen baduzu beti ere txukunago gelditzen da eta irakurri behar duenak errezago egiten du gero, bale? Gero, kaixo, dokumentuak igotzeko atalean, nan atal bat agertzen zait. Nanare sartu behar dut PDF-an? Igual hau da izena emateko, ez? Izena emateko nana aurkeztu behar duzu, bai, nana PDF-an hau da.
eskaneatu eta PDF bihurtu. Hori da. Gero, ikasle ziurtagiri akademikoan ze bat badaukagula agertzen da. Horrekin euskara maila justifikatzen da? Eta hau igota espedienteri gotze beharrezkoa da? Ba ez dakit, ontxe salatze sartu jat. A ber, Hau da, karrera iterakoan euskara titulua agertzen dela, ez da? ez du aipamenik egiten. Egia da, Ja. nik suposatzen duela, partzuergotik badakitela nola dan espediente akademiko horretan agertzen den ziurtagiri hori, edo esaldi hori, ze atzo komentatzen, bai aipatzen da hor, Europak ez dakiz zer egiten duela olako baremazio edo. Karo, ez badezue bestea lortu, eta hori aipatzen baldin bada, nik ulertzen dut beraiek ikusiko dutela ze jartzen duen eta onartuko dizuetela como tal. Ze, printzipioz ez daukazue beste gauzarik, esangoet. Hori da, titulua badaukazu, baina ez daukazu beste justifikanterik hori esaten duenik, ez? Claro. Eta tituluarekin batera, espedientea, ez dut ikusi inoiz dokumentu horrek, orduan, gauza bada tituluak aurkeztia eta bestea espedientea. Titulua da izena izateko eta espedientea da puntuak barematzeko zure notaren arabera. Orduan, bai, ez bada batian dana agertzen, bai, bi dokumentuak igo behar dituzu, tituluena eta espedientearena. Badago ziurtagiri moduko bat, komentatu zuten aurreko baremazioan, non agertzen da bataz besteko nota hor ez desglosea eginda ikasgaietan, ni dudana adibidez, dela txosten bat, literal. Nire horrelako da. Bai, horregatik. Da ziurtagiritxo bat non agertzen da dana. Da, como titulua eta de repente hor txikitsuan bataz besteko nota agertzen da. Hori badeko zue, ulertzen dut ere balioko duela. Baina, bueno, ni bere garaian igo nuen txostena. Literal, ikasgai guztiek. Nagusiagoa garela kontan. Claro. Gero, hurrengoa jartzen dago, kontratupean bagaude, ordunaldia bajas ofizioz barematzen dugula. Bai, kontratupean bagaude, begiratu zure izengaiaren fitxan, ze berez agertu egin beharko da. Bai? Kontratupean banago, nesta bajan egon, puntuatu behar dut, eta horra agertu beharko zen. Ikusi, irakaskuntza esperientzia horretan bakarrik, da kanpoko esperientzia bada, esan duzue kontratua sartu aldela, eta hori. Aber, galdera. Esperientzia bada. Claro, barruko esperientzia, aurreskoletako esperientzia, berez barematzen digute, hau da, ofizioz barematzen digute. Orduan, kanpo esperientzia da, irakaskuntzako esperientzia pribatuan, hau da, irakasle bezala, adibidez eskola pribatu batean onan naiz irakasle bezala, edo hezitzaile bezala. Orduan, hori barematzeko bai entregatu behar dituzula paperak. Nik uste utzi dutela talau, edo izena ematea egiten duzuna lehenengo aldiz, eta bestea, berdina direnez, utzi dute apurtxo bat, berdin denontzako, baina, klaro, orain txertatu duten ez baimena irakaskuntza publikokoa ofizioz barematzeko, ja zerbitzu hori ez da existitzen adibidez, eta ala ere aukera agertzen da hor, momentu batean, orduan, ez da kasentzurik ez da beharrezkoa, eta ni dana sartuko nuke hori, lan bizitza igotzen usten dizun atalean. Osea, azkenean lan bizitza igo barko duzu bai, ala bai. Bai, urrengo galdera da, ia murriztu aukeratu eskero, 50 kilometro baino urrunago badago uko egin daiteken. Soilik jardun erdia, baina gutxiago bada. Hau da, horrekin kontuz. 50 kilometrora baino gehiago badago, da 60 kilometrora badago. Eta jardun erdi bat eskaintzen badiate, ezin diotuko egin. Hori ordezkoen araudian jasota da. Orduan, nahi baduzu saltxatu ordezkoen araudia ere, badago webgunean. Bertan agertzen dira uko egiteko daren arrazoi guztiak, eta 50 kilometrokoa horre agertzen da. Orduan, begiratu non dagoen aurreskola bakoitzak, kilometroak hartzen dituzte, kalkulatzen dituzte honela da. Nik izengaiaren fitxa horretan daukadan helbidetik, aurreskolako atera, peajerik gabe dagoen bidean, hau da, ez zaituzte derrigortzen autopista hartzera, esango du. Vale, hor kalkulatzen dira kilometroak. Beitu, zuek ikusteko, hau da gure webgunea, vale? Hemen, azkenean danan ikusteari ez, nahazten dalako bai baremazioa, bai ordezkoen araudia, bai. Bueno, hau da portada, vale? Gure portada eta hemen albistea daude, eta baina sektoretan, aurreskolak partzuergo atalean, dekozue, bueno, beharrezkoa duzuen guztia, esango dut.
Hemen ordezkapenen jarraipen taulau daude, bai pasadan urtekoa, bai aurtengoa, interesantea da zuen dako, izena ematen badezu orain, baina datorren kurtsuan begiratuko duzu, ez, printzipioz harik esan duena, behin betiko zerrendatera arte ekaina ustaia tarte horretan, ez da martxan jarriko zerrenda, orduan erabiliko da aurreko baremaziokoa, baina hemen klikoz eginez gero PDF bat agertzen da, eta ikusiko duzue datekin zeintzuk izan diren azken deituak. Vale? Agertzen dira zenbakiak, zerrenda orokorreko zenbakiak, eta hor ikusi halko duzu, adibidez, orain gabiltzala, ia 2000, depende, partzialean 1000 eta piku, 2000, hor zenbaki horietan gabiltzala, eta osoan beste batzutan, bale. Baina jaisten baldin bazarete, hauek dira, beharrezkoak dituzuen, esango de dokumenturik potentenak edo. Haurreskolak partzuko langileen eskuliburuan, lan hitzarmenaren baimenak, soldata, nola murriztu jarduna eta da purtxo bat, laburpen moduko bat lan hitzarmenen gai garrantzitsuekin, hemen duzue, baina hau, haurreskolak partzuko nordezkoen araudia, hautagai guztiontzat oso garrantzitsua da, bale? Hor agertuko dira, uko justifikatuak eta bar. Orduan, a ber, esto es muy moderno, baina batzutan. Irakurtzeko aukera dago hemen, bale? Bestela, animatzen bazarete, gure egoitzetan pilo bat ditugu, eta, bisitan etortzen bazarete, eskura emango dizuegu bat, sin problema, baina, batez be jakiteko zeintzuk diren nola kudeatzen dira momentuz behintzate lan eskaintzak, lehentasuna dagoen, zeintzu dira gure uko justifikatuak, zergatik deitzen badiate, noiz esan dezakete ezetz, penalizazio jaso gabe, aldi baterako bajan egoteko aukerak, orduan, nahiko interesantea da zuentzat, jakiteko, hori adibidez, 50 kilometron asuntoarekin, hori. Aldute eginuko ezin dut, ikasi dezaket bitartian, daukate baimena hartzeko aukera. Hemen saltzeatzen badezue, irakurri lasai eta edozein zalantza deitu egoitzetara eta erantzuteko prest. Gaurko hitzaldia eta gero edozein zalantza badukazue, deitu eta saiatuko garela erantzuten. Ez dagoela inongo aresorik aurlotza ematen botu lo que sea, prest garela bebai, bale? Bi galderatxo gelditzen dira, bata da lan bizitza gainontzeko dokumentuekin igo behar da, eta merezimendu enpresaren sigurtageria, ez da? Segun, ez? Osea, lan bizitza gainontzeko dokumentuekin igo behar da, bai, ez? Hor, pestainetak daude, ireki dugunean jartzen du euskara, hor, euskara sakatuko duzu, euskara titula igotzeko, gero, lan esperientzia horretan ja aukera daukazu lan bizitza eta bar igotzeko. Da, apurka, poliki joan, aukeratu pestaineta bakoitzan dako, hori, euskara baldin bada, titulu hori igo eta ez bestea, batez be, barematzen duen arentzat argiago geratzeko, gero plataformaren atzean norbait dago, noski. Eta lan bizitza hori, lan esperientzian igotzeko aukera dagoela esan didate, orduan hor sartu. Urrengo galdera da, ia egoitzera etorri aldien duda galdetzera. Bai, etorri zaitezkete, baina abisatu lehenago bezedez, ze batzutan gauza badala, bestia dala, igual, ni bilera bat daukat Gasteizen, da berez Donostian egoten naiz, edo aintzane dauka beste bilera bat, ez dakin non, edo ordutegiagatik, gaude beste nunbaiten. Orduan, bada espada, etorri nahi baduzue, deitu aurretik, eta denboraz, eta jarriko dugu itzordua, edo bentsat ordua, behintzat partzuergoko norbait bertan egoteko zuen zalantzak argitzeko. Eta zareten nahi duzunean, ongi etorriak, baina mesedez abisatu, bada espada ez etortzeko alperrik, ze batzutan ez gaude egoitzetan. Eta gero, urrengoa da, ia izena eman da badugu, nahikoa berriz gobea dien nahikoa lan bizitza eta lan zurda. Izena eman da badukazu, bakarrik esperientzia berriak igotzeko. Egia da lehen, baremazioa egiten genuenean, eskuz, berriro aurkeztu behar zela nana eta guztia, azkenean beste dozein pertsonak aurkeztu alzuen zure izenean dokumentazio. Orduan, ziurtatzeko zuzinera, nana eraman behar zenuen urtero. Orain ez, nola online dan eta suposatzen dan,
zure pasaitzarekin zu bakarrik sartu alzarela zure ezigunean, ja ez dago nana berriro igotzeko beharrik, orduan, barematu nahi duzune igotzeko dokumentuak igotzearekin, nahiko da. Printzipioz ez dago galdeia gehiagorik. Bueno, esan dakoa, ez? Edozein galdera ma badauka edo okurritzen majako edo hastena prozesua martxan eta zalantzak sortze jako, que azkenean askotan da itxen hasten ganean etortzen dire zalantza gehiago, galdetu eta erantzungo dugu. A ber, zertifikatuak non igo behar dira lan esperientzian? Zertifikatuak, dokumentuak, eski, karo, dokumentu bakoitza gauza bat justifikatzen dau. Lan esperientzian igo behar da, enpresa ziurtagiria edo zerbitzu horria, esango dut, bai, pribatukoa, bale, gogoratu publikoko lan esperientzia hori ofizioz barematuko dela, eta orduan hor, lan bizitzan eta zertifika hor, lan esperientzia eta horretan igo. Bale? Listo, ez dago galdera gehiagorik. Eskerrik asko esatia bakarri gure partez. Bai. Eta nahi duzunerako, hortxe gaudela laguntzeko prest. Aldogun enean behintzat, erantzuna badakigu, erantzungo dugu, eta saiatuko garantzuna topatzen. Beti ez dakigu dena lehengoan. Bai. Ami esker, beste bat arte. Horrengo arte. Aio.